Aupa arratsaldeon, aspaldiko partez, uste dut ja euskerazko jokuek probetako garaiz heldu dela. Egizten aspalditzik ekiot asmoa ez, horren beste joku urteni azken aldizen euskeraz, zuzeneko txuri mateitzeko bat ematzu probetan edo bentsete horan erakargarrezenak. Eta lan dabe, ez da erreza izen, horren beste egon dire, eta horren beste dauz, lehenengo soinugaz eta probatxuk ingo dotaz, uste dut orokorrien ondo da bilela, baina zuek esan bestela bai. Eta hori ze, azken finen, horren beste joku dauz euskeraz, azken aldizen, oin jaso dugu zamen tunik hau ekarriot, baina aurretik Anodyne, Frontball Planet, The Silent Swan, horren beste da Superwooden GP2, Stereden, larri. Eta ez da duen porari danatara jolasteko, baina, gaur bentzet saiatuko gara, ez? Segurunik, azken aldi honetan kaleratu dizentan artien oneri ukitzeko gaizen, tunikeri. Aspaldi hasi nintzen jolasten, Xbox Game Pass bidez, baina ez dakiz egatxik itxin, eban hor lehenengo ordu erdi, ordu bete de jolastuko neban, aspaldi demoan ibili nintzen bebai. Hau parreki, arratsaldeon. Aspaldi demoan ibili nintzen bebai, baina itxin eban, eta penien moten doztez, gogo asko eukidotzen zen joku beta, alako Zelda klasikoan moduko eta aldi berien Dark Soulsen kutsue hartzen daben bideo joku da. Horren bize ez gogo asko, eta bazkerrik asko azteko ez, Ibai oiangureni, zita ledino izita jolastu, zita lamen ez dugu etxesun nahi dozune, así que entzuko sigura gaudezun aguantingo zara. Eta hori bazkerrik asko Ibai oiangureni sekresto lan hain dugu elako jokuek itxultzen, eta eurrean, egaz orduen. Gero beste batzuk amen dabiz ez, oinoko itxuli bai, baina beste gauza batzun zain gabiz, ia... Ibai ez, legoie, bai. Ia bukatzen bada bezan, euren itxulpenak eta bar, baina, bitartien, honegaz ezeko gara. Nahiko gatzazala gogoratze dut. Aipatu dut esan Dark Souls elementu horregaitzik ez. Osak hil da hil ibilko naz, segurunik. Baina, aurrengo dugu. Zeo. Suposatzen hor hilezkero agartuko garela. Kontestu jokuena, momentuz gauzagitzi ez. Erla baten agartzen garen azeritxu beta. Eta ontsa ikusko dozue benetan zetestu inguru bitxidekon. Halako gauzagaitzik, jokue euskeraz dau, baina bere hizkuntza bereziko joku barruen bai. Orduan alde bat ikusko dugu gauzagatzuk euskeraz, baina sekreturik handizenak bilatzen junbirko gara, argitzen junbirko gara. Pertsonezia zeritxu hau, ez teko izenik nireak idala, tunik berabe takitzen duen diratorren izena. Baina, argita garbi alako link moduko pertsonaize da ez. Makia. Bostetet izkuntza hori halko dala... Izkuntza hori halko dala... Itxuli modu batera do bestera, suposatzeot. Ia zuek esan, bestela... Jokuen... volumene bajatuko du, bai. Grafikoek eso politxea egiz izana. LB. Bale, auto inventarizoa. Makiatxuean. Holantxe. Bai, PC mandoaz. Nik uste eta proposena dela gara ikusko dezu segaitik. Batez be borrokatan eta. Eurrengo dugu. Bai, hori euskeraz jartzeko PC ez dago ofizialki. Orduan ez dago beste aukerarik. Bari ikusten duzu moduen ez, txarrak pigeleik ez, oso Zelda, Dark Souls eta bar. Zebez...
Ba, bueno, testu batzu bai badauz, zure hizkuntzan. Kontu bestiek argitzi izango da. Hori dinon bando gaztala proposa, azkenien, ez, solako mugimendu ekeitzeko, eta nik uste teresuna dala. Guztiz, Eta hor behien deko zube bai sasoi barra hori, oso Dark Souls ala azkenien. Barkatuko doztazu, ze katarroa gaitkoineko osatzen dabil. Orduen estulek eta doministikoek, ba, bueno. Saio honen zierra bastante entxungo desu ez. Arriska dagoaz. Opa. Ja. Bai, oza, txiribultoi baik enten uste sasoie, baina eraso itxiek ez. Hori bai, erasotzen nahuela ez da kargetan. Ez, kaba. Edin hau nien hor dutxe, bai. Guazen derrizkara albadan. Ez, vuelta. Suposatzen gero horrek espatiegaz edo ebiko duguzela. Zelda style. Suposatxe gorrotako izan dela, ezta? Ezta eta gertu inungo ikurrik ez zer, osake. Bueno, Reki, animo lanien, gero arte. Suposatxe hori gorrotako izan dela. Tik ezin zingara torri. Eta, giltze. Ados. Agiltze, eta bertondeko inventarizan. Tik ezebes momentos. Aipatu behar da hau oso talde txikizek garatuniko joku dela, ustot? Berez proiektu oso tipo bakarrak hasi bala, Andrew Soldice, oko errespana guen, horan deitzen da. Ba gero Finji Studioa preste ban, baudara itxeko. Horba, bueno, ikusten da, ez grafikoki ez dela jokuri potentina, baina oso politza da, bai. Oso politxe. Si el láser cañesos. Esto va a estar creo. Este espatagaz mongergo estie bat, ezta? Ok. Mugadioz. Bueno, nik atu jena igual. Bai. Arrapeta dago edo. Katibu.
Zer iparik orduan. Betiko. Ados. Ez emoten dugu izango dela jokuko helburu nagusiz edo lako zerrez. Oso altzia. Olen. Hiltze lortu hot, eta hemen bai egon daute bat. Zarratut. Zebez. Hemen behien izan dela esto. Egin mapari dago, no? A ver. Momentuz behintzet, ez dago maparik. Iroiaren ilobia. Hor espatia, seguru. Hau da politxe benetan. Halako, joku zarran manual moduko bat hartzen zoaz, joku osoan zier edo behintzet zati handi baten. Eta izan oso txulo da euskaraz ikusti lujo bada, A ber, orduen. Manasir aventurari, jo ekialdeko kanpaia, oso Dark Souls, kanpai bize joten. Vale. Orduen. Karo, ni heroiaren hilobian nau, ekialdeko basotik inaz igaro inoko. Baina, bueno, ez dira gongo ordenin, edo. Urruneko lurralde batean, altxor bat betiko segiatu zen. Dute eriotxari aurre egiteko boterea zela. Bitxo. Atzeko aldea. Zerun puntuak, resistentzia puntuak eta magia. Magia dago, bai. Bitxo, min gehiago hartzen dut negaturik nagoenean. Ados, ez du jakin hori. Eta beste dana, besteri parik. Oten dugu bintzet. Horri Jubi Union agertzen da halako lanpara moduko bat. Suposatxatu igual derrigorrezko izango dela bertara sartzeko edo. Eta beste danak horrialdik eta agertzen ere orduan. Iguale horretara sartzeko ez, aztarnak edo. Bertan egongo dira horrialde horretan. Besteri barik. No. Zabalik. Oso ondo. Bai ez. Igual. Bera jogun ez lehenko. Io bize badan, behin egomiko ez. Zaz... Hortik izin askoa. Eta metipez. Ba ez. Korretizaneko. Ez da gizarra. Ez dutera bi gure, bakarra bat egoten. Bueno, besteri baik. Ados. Perdón, bai berantzen. Lehenengo txarronekin gainitzen dabe, Unity nengi dagoela, orduan zer zuen monbilako, edo zelan doa kontu ezin da iritzea autu, Bai, ez dakit honen autori ebil bazan, egile ebil bazan komentetan, ez? Igual beste motore batera pasetako aukeri edo... Karo, Unity bizalez komentetan, bai, hori da, zuamendik aurrera, engia osenari, bai. Ez hori, klaro, zikeran ordainketi erakuotana retroaktiboa izetio gure bielez, bitxamen dago asoa, bale. Karo, horrei bazan, oza, zuk imagin utxata zu jokuet, eta kresen arrakastie... Eukitzen deu, urte batera edo ez dakizin batera.
Eta zer, derrepente kriston kuotak orrainoan zibezara, ba, normal, asko, hortieti eukitzi buruen eta bar. Ez nip ez dut uste. Asma aukidea gaitzeko, ba ez dut uste legala izango ganik. Bestorrede bat. Bestariparik eskutu estekot lainoko, espatio estekot. Eta dabie, bez, orduen ez dakit zer zengo lehen lortu dena azeri buru hori, ez dakit zengo den. Danego gotera bai, justo gaur atara dabe, ez dakit zia urten badan egunerak eta barrize, baina betzete blogien aipatzen dabe lau.bi izen dela usteot. Eta bai, Godot edo Construct, Game Maker horrek azkenien hobeto, ba, kode irekikoak eta barrizeti eta listo, asko hobeto. Ose, oinartien egondan erdi monopolio hori ez, Unreal, Unity Gas eta bar, horrek azkenien ez da matxuko ilusio honien. Hor Game Jam behien asko biziren egizitzen, Unreal Gas eta Unity Gas pare bat, bai. Baina Godot Gas eta biziren, bai, eta joe, zaposteko hori ikustia. Ia, azten doan eta bintzet, lehen justo lagun batzuk asko komentetan da esaten bien, ez? Enroioa dela kontsolatarako joku esportetie Godoten, ze ez da bera laguntza askorik emoten. Horra gora jumiernas. Ez da bera laguntza handirik emoten, eta orduen, klara, zenien igual Godot Gas ez da zure helburu ebez, ez? Kontsolatako argitaratzi, igual proba bat etxeko edo PC-ko joku sumere bat etxeko. Baina gongo dire moduek suposatzen dut portietako, ze hor Cassette Beasts, hau Pokemon anteko... Opa. Bai, hor gorretako dira honek. Bitxu, FSR-B. Jo, ondo izkartuko da, batez be joku holan potentien entzat. Ez dakitza horretik FSR uki bada, baina ondo dator. Nik eruta gizau eskartzen duten ezaugarri ze da. Hori rollo dala portietie kontsolatara, ez? Godot bidez. Ia posible dan. Hori erresten doa zen eta bar. Se suposa ez horre markiko da benetako iraultza bat, ez? Godoten monduen. Epa, ostras. Oio, no? A ver. Bizipila gen ustia, Ba, Steamtek antzat eta orokorrien, badeko zuen ja ordenagailu bet nahiko sartuen, nire adibidez, niriek. Sortxi urte dekoz ja, 2000 eta postien uste otero zine bala, okerspan abien. Orduen ja, gisa joko eskoa sufritzen da bil. Eta FSR batek asko laguntzito. Ze ez da gai Nvidia DLSS erabiltzeko eta behatze egon da irurota marro batekot. Horren ez da gai hor darako. Parizek, momentuz, ez, igual eskutu deko tenien edo lortzen dotenien. Momentuzke bakarrik jo eta listo da, bueltak ebi. Osatzeko besteko tezer, osake minetzen bostien akabu da. Vale, zitalko, eskerrik asko, eta onde bili. Jota atzera, 7 mezuek. Da, itxaron, pero... Hori bakarrekin leketo. Honen kontra, ze bestela? Arrara da, ze... Kamari eziot mobidu. Baina R3 ez, ez dik esakatu eskero. Hori mugimendutxu hori itzen du. Etxea. Kontra res, usted. Sorres. Este aquí ya se ha hecho por aquí, ¿ves?
kontra, joder. Joder. Justo, Da gana nekatuten hau lan mingizia betxen daztea, osa que, ostras. Vale, argitxu bat dauen. Joder, tiro horregaz, osa, ya. Espatien, mesedez, espatien. Eskutu, Ez, bueno, hau bengo gota. Ganera moten dugu ez dela amaitzen, Osa dutera erabili. Ez duz moduko dela, Pero bale... Kordetako likuetan berezko datengo dut, Sebes... Bai, esak esentxo horretan oso Dark Souls da benetan, Sebes... Txurideko eskiaren batego gara, bero ez? Nena eskuen daroa, boti etxu, edabien. Bebira... A ber, hemen bizizi berskulatuko, eta ez duzea, bai. Suposetu txardanak barriro agartuko dizela, ez? Bai, hori da. Betzena dirue, egun da hiru dugu eta sorte, bai. Zertarako izango dan. Oi. Sagominas jo, eta salto botxe. Zaiesteko, zebezela. Posible da. Viejos, pero... Adiós. Llamo. Barriro, No es joango gaitik, Hosti, agur nahikoa. A ver, espatak... Mayukizedo, ez da izan baina. Midari, pues. Zaita bitxula piko espan izango. Bueno, toproeko. Inkatu helburua, so guai da osonek, Besterik barik. Bueno, da vuelti deltatu, claro. Bitxu, iframek. Hori zintasuna. Hautza ikusiko dizu, ados. Osa, Dark Souls moduen, airin zauzen bitxartien, ezin dutxu ikutu, no? Beti erasa dezakezu, vale. No. Entonces, besterik barik. Manuela oso bai do. A ver. Vale, bai, edotin lasterka duen, guai. Baina, derrigorrez ultimo miront. Baina ez dekolako erasorik korrikan, ez. A ver, txapa honik. Oiaren hilobia, bueno, espatien ikurro hor da, osak hortik izan da erregor. Denengo hori hortuko dugu orduan. Epa. Ostras. Seguro metida dela, eta gero bueltarako horreka burtuko dugu zela espatiaz. Oye.
Igual espati barik eskutu etorko daten auto, ez? Baina, bueno. Bai. Dark nute, Lako saldunen roi hori deko. Gurma guztetik. Altzeran jota. Ba. Vale. Era. Ba, beste baino errezago, Igual txarrak izagaz batu eskero nekar eskutu izango dira, baina ez dela, izitzen. Vale, izkiera oso. Bueno, maestria. Ondo ikustena. Ezin nik joan bez, Okei. Vale, beti bai. Vale. Sebes... Espata. Tiki. Este horrek eskiera bakarrik apaintzeko gongo dire, edo? Ba, guazen espaten bile. Seri trestetxo dago. Gitxoa, sekutxo mogoetan honen joko hori. Bueno, hori nago kanpora, no? Makille. Baina, azkarra joten dut da, no? No. Esto. No guazen. Switch en contra, ¿sabes? Chuck. Topeko goden daren mate edo, ezta? Eta horra gorantzeko... Tego txik motu da bidea, hola? Korde godot. Nik montu gero hori zingo dela, ez? Bidai azkarrerako edo. Zura guzti zedik. Una barru sartu nazle. Ez. Barrio guardetzea. Bigarren guardetzea, bala. Bombak. Bi bomba. Edo ez. Menos. Esto os pruebo la prueba. Ez dakit gora jungune bauten edo bera. Oa gora no hau beto. Ez dakit, Goiko bidiek emoten balez golengo lekure, baina goikaldetik erungo dozkule, askoz bingisa, Azkarra hori bai. Eta ganera hartzera botan, eta espalugaz ez dut usta, Untxe probot. Maior beste badago eskutu gazo, eta beste rollo bat, hori ez da hitz bizitik badagoen. Erretiko hori, azeri modukoa. Igual eskarapungo ikuren nahan lekurez. Bueno, baina betik ingo dugu momentuz. Total. Bidea zen bestia. Peni boten da biztez, Ba, ez que bane, jogura dut, Vale, va.
USB. Tapatapau. Balatzeko lekure joa ez. Uteko ezin badala. Ah, vale, lengo leku da, baina goiko aldetik. Ok, hemen eskierak lengo ere, seguro. Bai, aquí enik. Igual bigarren estuz bat edo izango da ere. Bai. Ez tekizen bat diru balditzuko da zen gauzek, dendan diru edo danadalakoa, baina, opa. Lengo goza, Ez tiempo, Kanpora. Opa. Bai. Ez ez duzu. Llama. Hola, ultragatzaba ya. Era socas, ojo. Vale, ahí está. Va, sorres. Quizás, pero no joko no gatxik, Gero que este no gure mongoztio, baina momentuz, nahi korrez. Osea, que igual lo beto lehen berantea joko galitzen, ez? Igual ez. Ya eskutu bada hemen. Beste bat, no? Elegante. Tiki. Tipi. Bera da, dendaren bat open aiot. Ikusteko gauzak zenbat balizio da. No se besa. Penimot este atxin izti elengo leku, Ah, bitxu kanpando horri dironek ez, vale? Ai. Beri motitet, atzera juteko, da gero eskaz. Keldeko kanpaia. Da izango da kanpaie, apelo, edo... Bai. Txak. Joder. Efectivamente ez oso chulo aire, Igualmente jugunaz. Hor lurraspide juteko. Xavier. Espoli rajan nahi eso salda honegaz. Bai, Manola gertzena. Oso bai dau. Bai, euskeraz. Zagiz gero hizkuntza hori itzultzen joango bagaren, edo besteri parik. Egizan, ez dakit laburre edo luziedan, ez dut dianik, ez badakit sekretu pila deko zela hori irakurren eban. Bizize... Oso, que igual gauan eta pasatako... Zeiz ba.
Ahí va. Dame cámara. Me le tienen que comprar el mate con mierda de error. Espera un vidric. Es que... Esta que usa ser disenta. Esto sería viura. Azpiko basoa. Bueno, ikusten da, ez? Objektuek kantzen moduko bat egongo dela. Kriptikoa bai, ba, bueno, zentsu horretan, ez? Hizkuntzi ez zure lertzen eta bar, zentsu horretan bai. Ez dela momentuz topiko dana jarraitzen duz, ez? Ba, kanpaileri jotiena eta antzan esasik eran horlako pertsona bat salbe bihor dozu, espiritu mundu batetik edo ikusko da gero kritikoa da benetan edo baina momentuz bai moteztea nabiela txarrak hiltzen eurek txarrak izen barik eta ni nabiela bene kristodanari joten eta zorokorren nahiko baketsuek direla motetegu bai, hori da nahiko Hyper Light Drifter hori justo ibaik itxulitze dekon beste joku bedala, kasualidades, edo ez horren kasualidades. Oi ba. Pampiñak goten az. Oi ba, suma gozo. Hola, hola. Agur. No, espero hiltzi, Abetxo da espiritu mundua. Eta hori da, salbe bierroten pertsonea. Souls toke asko. Zelda Dark Souls da, totalmente. Zailtasune, ez, borroka mekanika orokorrak kanpaile joten gabiz aurrera itxeko. Ez zuen deskantzetiena bizi berreskuratzeko eta ez duzek berreskuratzeko eta bideo horretara bai modu horretara txardanak reinizitan duzuz. Badeko zor Dark Soulsen kutsu handitzen. Bala, kontu da, jo ezkero, atzera bota, baina bere erasoa ez dela gelditzen. Horren hori kontroli gara. A ber, nire txamponaretan badauzen edoz, bai. Eta hori da, Hollow Knight. Bere kontra bierko nahan horretarako, baina bai. Opa. Tranoa. Hola. Hola, suma bizi genuzta. Uf. Joder. Vale, igual leku hau oso komplikau da. Birroaz nabil. Zer? Dragausiko ala? Bale, hori ezin dugu bainatzen. Bueno. Toro guasun. Hau, patasi ongi torri. Baina di sufritzen. Eta este boitu hori gure ganera, kabraiek. Ai. Bar bomba. Bomba. Hori da.
Bueno, gaur egun ez, Dark Soulsen kutsu hori. Ez Dark Souls, Shadow of the Colossusen kutsu hori joku asko dekira esan leik ez. Baita zio, hori pasata dekuzu. Nik, aspaldi atzine ban, lehen komenteot, demora jolastu nuen bere garaitzen, eta gero Xbox Game Pass bidez behazin eban, baina etxin eban. Guztien aten, baina etxin eban beste jokuren bat urtezan edo da nalakoa. Sopomak eta bain dinamitia. Baina beti bitez deskreston gogoak. Horra bera batzeko. Ez da biderik, ala? Tipi. Ja, hori eskartzen da, alako joku egoti zutxerako. Zelda klasikoak ja... Ez dauzko ez apenas, bueno, indizen artien baina ikotxu, ez? Baina igual irude rollo negaz oso bitxi dauz. Bueno, Link's Awakening igual, ez? Zalakoak, baina falta mota den dira olako joku klasikoak. Rollo klasiko negaz, bai. Horren horra bera juteko ez da biderik, Gantxoa gazo zaren beharko da. Bai, guztiz. Batez behik usitxe gordetako leku bat abestia txik urrunda osela, nik uste gelditzeko, suspenditzeko aukera hori oso ondo torko gala segurunik. Hemen egonaz? Bale, okei. Bueno, horren gordengo dut. Ze gustamen dago horren gorretako. Buelta oso amondo bakarrik. Diameti betik. Bai, haupani. Txor bat egon da, baina harritzezte, zer naino etortxie da segoti apenas zer dinamiti bakarrek. Nik ez ebes... bitxo. Ai, baina. Hola, bai será, tú. A ver. Eskarri egon da. Bueno, betxete harin itortxeko deko eta gero eskapeko nauz, alizeto. Tiki. Otra saramueko oinartien saienak, baina saltari barik, encontrarse que no hay la corazonik para nada. A ver, alguien tiene pierdo. Toco. Ura. No, listo. Beste aldera joan biherro eta uste bere gara izten demoan hortik ibiltzen zinela. Kerspana bien. Bai, honek otra gaia pikolpea, bai. Tapa. Sebres... Mot este pedar danak ebetzen ibiliko nazela. Ahí va, bitxo. Besterik barik ez, edo zer pereziz ikusten damen. Goizen eskerrien hortik junaz... No, seguru... Igual bai... Igual lehen, bai. Vale. Zeus. Eta hortik betik lehen etorren ez, eta... Dengo eskiera ere. Eta ez dago maparik, momentu zuentzet. Zona etxiko dut. Ezin da lego kanpaien leku... ezin da eskun gora, kakasarra. Ondo, vale. Vale, vuelta.
Eta barrio vuelta osoa. Anigo, venga. Tikitapa. Txorrosan alduko nintzen. Betxo, hortu behar lehan nahi. Bueno, ez dira barik. Montu sumapie, ez topa pez kontroletan. Eta oingo era. Da, bai. Ja, metik aurrera, striparik. Gure gari. Zelen ez azten ikutxen, baina espatiaz, pero. Bitxik, mapie, ondo, justo, kasualidad. Baina ez da agertzen handa bendun nagun. Bai agertzen handa nagun. Indiko atera, sartaldeko kanpaia. Striparik beste puntara joan biernaz. Sartaldera. Vale. Musikik metro digartzeko gara. Zagit ziltzen nazen, nire, klaro, azkenengo lekuna hartuko nazez, gorra dutena nordun badazpadan. Bai komenia hau itxi. Bati egon da, eta hemen bedar batzuk egon. Nire, hori da. Eta hau, tienes tu pro. Eta aurrera hain edo atzera hain. Ai, bihurnaz. Hau da den dia. Banik ez du segut. Esker mila. Ez, moten ema joala. Eta hor, txiro guztizeko horrek azkenien boss bat izango dela. Edo oso tipo jatorra. Vale, beste eskopio bat. Ez dut azurrengo leku despoili gure. Vale. Ba, egurre da nari. Ai. Estusek ez dau bizi askorik emoten, gizizan. Oso txarte behin azor, joder. Ez da, rametik, lehiotik, nga.
Os, upa. Y. No lo veía. Strongman. Vale. Dio nik hori beste nudik beharko dala. Ez que estotaz dinamitaketara bigura. A ver, zerrolako bidekotaz ja. Ez du zentzatala. Ez ziru biertaz. Dinamitiko bat baina, ez da ditikoa. Aurrera. Beste dark note bat. Tak. A ver. No, gero eskutuagaz. Vale, vamos. Técnica berezia. Verdad, técnica berezia. Opa, somos hemen. A ver. Sebes. Txorrak eta tresnak, bitxo. Irudia. Bombak, eta bombak, vale. Resko txampona, objetu magikoak, vale. Baina momentuz... Itxuren azpian. Zer mapa osokoa eta gero... kutsu azpizi bakarrik. Autotire ba, zerrako beste nahi du, baina zer... Endurez eso... Vale. Golkuek... Baregarroa! Korderik... A ver, vamos... Va, Sebes. Hola. Oye. Eskutu bierro bai horrengo taletxeko, Horrek egurre mogozten. Baina bera bilogas. Edo nagoaz lehenko beto. Diru pillu! Dinamita! Lore bat ziren hemen ala? Ez da dine gotaz? Aha. Idari bez. Goaz. Montuz ondo. Ahí ez du. Eraso. Ba, sorrez. Eskuturi nahi hendik. Venga, ba. Todo. Ai. Sorrez. Rosto, jo. Más bajo igual. Va, espada.
horrek aserizek ja bai emotestelak, pero esto mendurra, Venga, Gusto kuno horretatik itzela demoan, baina azala goten alako monstruarik, Horren handirik ez. Kapora bisok. Bale, atagotxu no? Laster bidea. Ez dakit berezi dabe bizize berreskuratziek. Hala ez da. Herrera bat ez da. Horre dago lako bat. Eske. Bueno, betik. Bai, normal. Hone dana jogotaz. Ez dakit zer aktibetako batean. Ez dago emoten. Beste objektu bat da izango aktibetako. Betik bezaz. Aguazen gordetzera eta estusek berreskuratzera. Tapa. Txarna batzen ez zila ikusten ez, eta izteko horre nahiko eskutuak eratzen dira. Oi, ma. Vale. Ilegurratzik. Nahiko aseri horren kontra nahi dut. Oi. Zorez! Etorko naz. Services, come on. Vai ser hacho. Gura. Ez dakitzu azerrein. Honek giltzeko, giltze pilo baz. Mosto gurbet. Vale. Se agarra, vale, orgoikoa. Que va. Ya está mugitzen, ez? Txura baten. Agur benor. Hala ba. Ez dakit pibia beti banoan. Aio ba. Bai, egon da kofre bat. Este edozein lekutik junde be, txarto joan nazela. Zau txarra dala. Baizera, Vale. Saldotu barri nahi, baina ez bakarrik ametik. Ez dut gure, hilingo dut. Ez txarto ez?
sildo txoritxue da hor. Sondo. Eta kofre horretara bezina zildu. Tiroka egotatzetik. Dana txarto. Aimo. Hemen borroka eta gombierra erregor. Ahí está. Hortuko dut. Huelba. Tiru santarra bakarrik. Eta oin. Brutan. Vale. Bauk. Ados. Agoleak. Baina beste mapa bada, edo... Toloi ondatua, zeruen horra. Piritarma, zafiratza. Bale, pirita da zafiro, ados. Bizkarreko marka trikimaio, baina ez da, bai, Manilen horreri adibi, nazba, hori zekaz. Urrezko etzampona. Agartza manuale, baina ez da gitzeta dago esaman. Hala utzi. Bai. Hor. Nahetena dago zabaldu, baina suposatio torrekaz burrinizko kontu gazizaren merkotela hortarako ez. Osak, gorantzagoaz. Nabarrilo gordeu. Zesteko... Isirik. Eta etxe barrero goaz. Beti potene gaba izango dela da, keba, Hore egun ez etxena segizan. Aurrera, kasurik bez, nitxera noa. Ui. Venga, hombre. Hala. Vale, gisa dago. Zileki joan. Kurioso ez, bakarri musiki goti horretarako. Eskutu, izi ondo. Abos. Diseinu guzti dut, simpletxe da, baina guai dago. Eta, vale. Dos. Dago esabaltze batia. Nik uste dut demoan hau gotezala. Okerrezpana bilen. Iguales. Igual no carnaval. Tipi. Nahi. Ribea honako. Zede sebez. Opa. Bizi nahiko txurek, Estos momentos se sartuko ametik, vale?
politxa bera, ederra bera. Txarrak aldo da zil. Bakitxo diren. Ba. Altxorra dauz. Gerra dauz. Kontuz. Ba, bale, kontuz. Ez joan hasi que berrizte. Arriskutu progerot. Ondo ez? Hori da, beste kanpaia, beste niparik ez? Bueno, ba, niko zikona saldu. Baka. Baina hor, ai ama. Ezera. Bueno, zen. Pite. Ai, klako ba. Bai, guaztot pentsinezten. Bildu nazenik. Ze ondo. Edabea. A ver. Botere gehiago lortu nahian basabiltza. Zaulertzen dut. Gorotako lekuetan erabiltzeko adizela, ez? Claro. Graso defentsa. Ja, ba, probe berko da. Momentuz, guazen... Ya eta potxe da, perfecto. Dameneko hau, a ver. Habitu eskaini, vale, potxe por dugu. Bakarra eskaini nahikoa izango da, edo diru birkot, bai. Diru zorratekot. Bai, aurrera. Erasoa bi, vale, perfecto. Eso zer aldatzen da do, espati barreina da. Itxuraz barreina da lagoten dugu, ez? Erasoa, o defentsa izango da. Ope, hop. Su opegaz. Basta gizaran ope. Etcétera, so gizagoaz. Operagoaz. Momentu guztan da biltzea. Simple txue da, baina... Hau da, demoko lekua. Vale, bai. Hau zautxe da. Hori da. Hori ez dako... Ahí ba. Ados. Ez dako neke pasamortuko lurreko zerak. Nizien ez datozte. Bi, eskapeu. Oso, res. Hori zen da... Edabea. Igual hori da ez du zen efektu earagotzeko, igual, seguru baietz. Perfecto. Egun ganera. A ver, no hay nuevo probia, Susanien.
Ez da ez bizik izan mozten, baina suposatxe baiet. Tipitapa. Ia, uko bi pasetan dugun, edo bentxeta aurrera aldugunein, eta... Eta nik uste ya laster finiketeko dutela. Suma mapa, ez? A ver. Ah, vale, oza, dekogu... Goi mundua, ontzen nagoen lekue... Amentxe gauzoin, eta mapara agertzen az, de hecho. Atoloi ondatua izango dara hau, suposatxe dut, ez? Igelaren lurrak, ados. Teraz, bueno, ez di bai. Da, azken nien spoile itzen ezela, ez? Baina, bueno, manualak azbe benetan holan txan. Bere gara izen. Ez, ize joku osoa kontetan biela. Ez da metik, Botu baina hor zulo dagoela, ba. Eta horren horra sartzeko nik izango dagoa. Hortik betiko, Bai. Ba, beti goaz. Zer da hori. Perfecto. Segura monda altezin. Claro, estandatzen dabe, bai. Vale. Anak... Bata jintzi. Tipitapam. Tiparik. Horantza guaz. Eta jamen be aurten da, barriro. Basta gizartarako dan. Tengo vídeo igual. No sondo. Ahí va. Vale. Hau pakin lorite, arratsaldeon. Eta eskerrik asko zure raide gaitzik. Kurioso zelan da hemen, ez? Argiztapena naz, ez da zer ikusten. Baina zer, Hemen ez dago ez... Eba. Bestiriparik! Kupela hau ez dozti zer emoten... Desastre hau, Bai. Ja jagin aldotzela hil, kontu aldatu izena. Gusta izena horrek azarren bierroten. Vale, perfecto. Agur. Patapa. Zuri bide, gurre. Joteko. Metik izango da, suposatzetez. Bai. Azken indirio modestila bat, ez baina, bueno. Tipitapa. Uy. Ahí va. Lol. A ver. Bueno, metí. Ya, venga. Beti begon da bidea, ez edo ez. Ez. Gotxi bakarrik. Vale.
zebez... Beto bat ajo zabaldu. Ametik egon dago horretetako lo, bai, listo. Gana egotez, bai, vale. Ahí está, ¿no? Vale. Momentu zegoten arazorik handizena da, askotan ez duzula sarrerak eta erterak ondo ikusten. Bai egoten da argitxu moduko batez, adierazteko hori, baina ez da argi ikusten. Bombak izan ditzela uste dut, ez? Vale, okei. Hemen kandelaren bat edo ondotorko izan, ez? Lampari, epa, a ver. Ez da biderik hau nara. Pero nagora joan eike da ez da oso, ez? Gauza raro, ez? Bai, bueno. A vuelta. No. Ah, vale. A ver, galdu inaz. Nundi sartu naz edo. Osa besterik parik, ez? Vale. Candelia. A dos. Esa lamparía. A ver. Ay. Vaya, está ahí, se va a ¿no? Ah, vale, es besterik parik erabiltzen da. Vale. Vale, bai suposatzea dut hor lehen kaldute bina zen lekuen zo zer ikusko dutela, bain. Bai. Bueno, bale, horren igual nirik egia argitzen da, ja, desagartu da ez. Ah, bale, ojo pida. Oye, man. Txarto. Ufa. Zo justo bina zorra. Ez momentuz guai dago. Osa, galduten nabil, azkenin apurot izango dala jokuen helburu bai, baina erronka guaitze dekoz jokuek. A ver. Lehenkoa da... Zamen ibilina, eta gertzen du nagoen. Hor jefin lekuen, ez? Nago igual. O azer izan lekuen galdera ikurra gazburuan. Eta berametik hor... Gio bilunan... Pista moduko dauz, ez? Ere, bez. Horrean azpian... Kontu saudana, ez ebez. Metxetametik urteko gu, eta gero etxingot.
defensa aldetik. Zebez... Aguazen, aurrera... No? Ah, vale, ok. Oso ondo. Zer da, metik algo zen etorri, igual argi barik esan agertzen, ez? Eskiret bajateko ikur hori. Euskalo. Vale, oin bai, iluna. Olo. Harin dabi zelako, alako leku jarri... Ostras, vale, bideo gornametik. Vale. Harin dabi zelako leku jartzen, ez? Eskutu oso beto. Perfecto. Bea, leku hau ez da babes erraza. Nabigatzi niko saiago da. Vale, ok. Hasta oso ez. Bai. Tak. Tak. Da mentxu da bidea. A2. Siniko Rajoan hori. Hablengo leku da, ez? A ver. Epa. No, vale. Loko... Gisa bango dire. Jo, baina hori, eske... Ez da apenas ikusten. Edo, ez dakit. Vale, osa bai badire itxula pikoa, baina oso... Zengo ate da, untxe lortu dutena. Egiro... Vale. Urrengoa. Ah, vale, urrengoa egoteko. Zengo dago lortu dutena, baina. Tuman, espatitzako zozer dala, ez? Baina zioten... Zeus? Hau... Zabetzen jara, hau itxula piko da, vale. Horren gitzi mote duzten.
igual trampa con el aracarri, baina ez dugu moten. Ai, esto zen. Ahí está. Ai. Jo, ba, jokue azteko lau eukitzeko, suposatxo gero beste modu gara hartuko da. Zora, edo, zeia. Eso, pantalla ganien. Leku nahikotxu hartzen da, Bai, osea, estatu zeure gureta trampatara. Vale. Ay, joder. Ya va. Vale, perfecto. Ajá, ok. Pero una chitrina da listos. Cuatro juego de espada ni custiar ni ese. Ah, vale, ok. Va, momentos. Vamos a put lechu. Vale. Alto. Seguro. Todo escas. Vale, a ver. Ai, nahiko urrun geratu naz, ez? Edo ez. Vale. Hau alamen itxiko dugu. Hau eskainiko dutxagu. Berton gordeko dugu. Hau ez dakit laser zan edizan, Defentsa, vale? Vale, no. Hori behar dut. Eta bizi zeigoen jate, bizi barrean ditxinate. Vale, perfecto. Igual beste zaik edatxu betinko, venga. Zorko guak asitxiztea. Harina joan nasoin, bera bajatzeko. Pitapengo, horrengo trampa dauz hemen. Ojo, cuidao. Esa rara la defensa. Eskutu erabillo gehiago. Zenbait zaietzen, eta ondo zaietzien. Baina igual eskutue klabe hau da, ez? Ur. Metik zen hau. Atzago noin. Campora. Ai. Campora. Vamos. Ahí va. Ya está, puzzlerik, ez da hitze pasean hor, edo beti pasetan badan hori, baina ez da puzzlerik. Eskau handizago da, edo? Ez? Bizigizago, Bai. Bastante bizigizago. Lapikoa. Bote bada. Hauka. Aktivadot. Vale. Epa. Bai.
da, osa, nik uste gorantza joan esla momentuz. Hola, venga, jude. Zarra. Ora, kanpora. Acá. Hemen barriro gongo, joder. Vale, ba. Igual eskutu gazpasanik, baina, bada espadan. Se pasa hemen. Sí, la señora Juan. Vale, bai. Opa. Pues nabakarrik orduan. Ez dugu zer argizten. Raro. Vale, ba. Alderdiko gote zolan honen aia portuteaz, niko dala. Txonen leku honen izena ez da gartzen itzulitzen. Osa que, ez da gitzi sekreto moduko etxengo bada. Barrio depende. Vale, ok. Ja, defentzio goteko aukeri baten. Ez dagoen moten hauetik bideri dagoenik ez, pasetako. Ai, horaz. Zetzak, no? Ba, ez. Eurra. No, kanpaia gorgo izan. Vale. Tipi. Igual horategi osoa pase bierko otez, kanpaire egon aurretik. Bueno, ez bakamari oso ikuspegi erraron gaitu dela, bai. Lehenengo hau osori pase bierkot. Lako urrezko kubo da tepila da bizortik, Zer taldeko lorategia. Endatza, eroia. Lehen holako baten azpizien egon da espatia. Ez dakitxoa. Bueno, salbatu behar dugun asteri hori jainkoa edo, jainkosi edo, izen bider dala moten dugu, ez? Orokorren bai izan behar dut, gunik eta oso politia dira. Eta efektu politiko ez da joku, baina igual tarran diseinu edo ez dakit zer dan. Baina, eate horren besta guztetan, o... Ez diseinu ebera, baina apurut eskasak iruditzatez zentsu baten, baina ez dakit oso ondo asaltzen. Zaberez, azeriz adibidez, asko guztia dat, Oso gai dau, ondo mobitzen da, low polizin arren edo dana dalakoa, baina etxaizek eta, ez dakit, beste sozer dekie jatena askori guztetan. Barriolako bat. Lehen espati hartzea baina eskutu, Daraztu bet, baina, klaro, eskamen ez dauz. Orduan idari, pues. Suposatzitelako altedanak zabalterakoan, zabaltza balduta ia dana salduko duzela. Bueno, heldu gara ja gordetako lekure, lehenengo eta behin astu barik defentzien dongo dugu. Osa, bakarra bihar ezeten jarraitzeot. Maia zegotzeko, ondo hau hori. Suposatxe barrio bizi barri egongo dala. A ver. Edo ez, igual bizi barria OP izango da. A ver, dauz hemen.
eske gope hori iztak izan, suposatxe du izango dela bizi mailie. Todo seguro. Beste barik. Ba, ametxe gordeko dugu. Eta bertan itxiko momentuz zuzenekoa bai. Eskerrik asko ikusten egon zairen hori, jarraituko dugu negaz, egitz izan nahiko txu guztiat, momentuz oso galduten dagoen arren. Galdut egon barik aurrera juten ez, baina politxero egite joku, Eta ia zelan jarraitzen dagoen, bai. Horiz, euskaraz polaztu nahi baduzuen gamerantxoa.es webgunien dau Ibaio Jangurenek itxuli daben bertzinoa, edo ez dela ibaios.eus webgunien. Eta besteri barik, eskerrik asko eta hurrengora arte.